Nola joan da aurtengo jaialdia? Ba, primeran, asmo baina asko sobeto. Eske, hain jende, hain dantza, musika, herri kirolak dana oso pozik gaude, eta boizen orain, euskaraz, inglesez baino gehiago entzuten da, eta hau da gure asmo, ez? Aha. Eta jende asko, ezta? Bai, asko. Esan didate, atzo expoen gutxienez, 15,000 pertsona etorri dena. 15.000? Bai. Expo bakarrik, Gero kontzertuan beste 4.000 eta jende pilo bat. Ba, eta hau da, pentsatu baino gehiago? Bai, bueno, nahiekin, baina pentsatu, bai, askoz gehiago. Aha, beraz kontent orduan. Bai, oso. Zenbat jende ibili da egun hauetan lanean, voluntarioz? Egun baino gehiago. Egunero egun baino gehiago. Bai, sukaldean, bai, tabernan, bai, musika soinu egiteko, bai, danetan. Danak volunteers die, eta egun baino gehiago, egunero. Momenturen bat, aipatuko zenuke, hau da, momentu hau polita izan zen, edo gogoratzen dut momentu hau? Bai, bueno, niretzat izan zen festera hasieran, neomak entzuten, eta jarraian ikurriña ikustea, hau arenan, hainbeste jenderekin, ikagarria izan da, ezin hobea. Beraz, egun hauetan hainbat zoriontze eta hartuko zenituzten. Barka. Hainbat jendek esango zizueten zorionak, lan ederra izan da guzia. Eskerrik asko, zorionak denetarei, hau da komunitatea, ez da pertsona bat edo bi edo 10. Hau da komunitate osotzako eta zorionak danarei. Ados. Orain zer, datorren jaialdiari begira edo orain atsedena hartu behar da? Orain, tenskatxatu pixka bat, urte bete eta berriro jarriko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.